Kaixo denori. Aspaldi honetan, Oñatiko Unibertsitateko atarian biltzen garen irakasleon kolektiboak Euskal Herriko hiritar guztiei hurrengo hau jakitera eman nahi die. Bizi dugun egoera guzti honen inguruan, ukatzen eta zentsuratzen den hainbat informazio biltzen duen dokumento bilduma bat bidali izan zaiela Euskal Herriko ikastetxe guztiei, 0 urtetik eta unibertsitatera. Dokumentu horietan, haur eta gazteengan zein eskoletan eragin larria duten hainbat gai garatzen dira. Honekin batera, ikastetxe guzti horien zuzendaritza taldeei, euren klaustroetara Oñatiko hezitzaileen kolektibo honen ordezkaritza bat gonbidatzea eskatzen zaie, interlokuzio iraunkor bat ireki asmoz. Gizarte osoak guzti honen berri izatea ezinbestekoa dela deritzogu, eta guzti honen berri eguneratua emango da. Dokumentazio guzti hori www.micelio.es web horrian aurki dezakezue. Hurrengora arte. Zabaldu mesedez, mezu hau.